Hola, somos Bouger.
ekitaldiari hasiera osua eman dio, kantak, zinez irrifarraren kantua abestu dute. Arratsaldeon, Jul egitasmoaren laguntzareten guztia. Ongi etorri autoritate, idazle, ilustratzaile, argitaletxeko ordezkari, eta guretzat hain unkigarria dan ekitaldi hau gozatzera etorri zareten guztioi. Eta ongi etorri ere pantailetatik beste aldean zaudeten familioi. Gaur Lizarrako musika eskolan gaude. Alfonso Ugarte aretoan hain zuzen. Eskola musika izan aurretik komentua izan zen, San Benito komentua, zeinek bere ibilbidea 17. mendean hasi zuen. Leku zoragarria eta biziki eskertua gaude. Ekitaldia bertan burutzeko aukera eman digutelako. Gaurkoan arte, disiplina ezberdinak batuko ditugu. Literatura, musika, pintura eta dantza. Beste urte batez, Jul egitasmoak bere bidea egin du. Aurtengoan ere, zailtasunak zailtasun, aurrera egitea lortu dugularik. Aprilaren 21 Euskal Herriko hainbat ikastoletan Jul hauteskunde eguna ospatu baitzen. Araba, Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroa eta iparraldeko ikastoletako ikasleek gustokoan izan duten liburuari edota liburu ilustratzaileari eman diete euren botoa. Eta horregatik zaudete zuek hemen. Adin kategoria ezberdinetan bozkatuenak izan zaretelako. Alegia eta hortaz zorionak. Sari banaketari ekin aurretik, gurekin dauden zenbait kidek hitza hartuko dute. Hasteko, Lizarra ikastolako lehendakaria den Unai Gardokiri emango jogu hitza. Unai. Bizka jaitsiko dut, Arratsaldeon guztioi. Ongi etorri Lizarrara, ilustratzaile eta idazleak. Ongi etorri gonbidatuak. Eta ongi etorri ona hurbildu zareten guztiak. Jul 2021 kanpainako sari banaketak Ega ibai ertzeko hirira ekarri gaitu. Irenek aipatu bezala, San Benito komentu eraikin eder honetara. Gaur egun, udal musika eskola den honetara. Denok dakigu Nafarroa oinez antolatzen duen herrian ematen direla Jul sariak. Lizarra ikastolak Nafarroa oinez antolatzeko eta beraz, Nafarroako ikastolen ordezkari izateko orea 4 aldiz izan du. Azken oinez hau 2 urtez luzatu da, hartzen gaituen pandemia honen ondorioz. Erronka handia, urriaren 17an amaituko dena. Irakurketa funtsezko oinarria da gure ikasleen hezkuntzan. Eta irakurketak gozatzeak aukera ematen du ideien, posiblearen eta ezinezkoaren, errealaren eta fikziozkoaren mundura leioa zabaltzeko. Ilustrazioen bidez, irudimena elikatzen duen mezuaren zehaztapen plastikoa iristen zaigu. Ohore handia izan da Lizarra ikastolarentzat, urtez urte proiektu honetan parte hartu ahal izatea. Eta atsegin handiz hartuko zaituztegu gure hirian, merezitako sariak jaso ditzazuen. Hitzak eta ilustrazioak egan. Eskerrik asko eta zorionak saria jasoko duzuen guztioi. Egan oinez. Eskerrik asko, Unai, eta orain, Nafarroako ikastola elkartearen lehendakaria dan Elena Zabaletak hitz egingo du. Arratsaldeon eta ongi etorri Lizarra Jul ekitaldi honetara hurbildu zareten guztiei.
Esker mila unitz, Mikel Arregi, Euskara Bideako zuzendari kudeatzaileari, eta esker milere Regino, Etxaberi, Lizarra udalako zinegotzeari gure artean egoteagatik. Jul egitasmoaren 23. edizio ospatu dugu aurten. Bigarrenez, hauteskunde egun berezia pandemiaren ondorioz, baina gure ikastoletako irakasle, langile zein ikasleek ilusio handiz aurrera eraman dutena. Eta horren erakusgarri, Jul 2021ko edizio honetako egile bozkatuenak hemen zaudetela. Eskerra unitz gurekin egotera etortzeagatik, bihotzez. Dakizuen bezala, Jul kanpainaren bitartez euskarazko literatura irakurtzea sustatzez gain, marrazkiez eta ilustrazioez gozatzeko aukera izaten dute gure ikasleek. Zalantzari gabe, literatura haur eta gaztei balioak erakusteko baliagarria da. Liburuetan gertatzen diren abenturak, pertsonaien bizipenak eta bar, bizitzarako irakaskuntzak izan daitezke, irakurketak kritikotik abiatuta jakina. Aurten, Jul hauteskunde egunean bozkatuenak izan diren liburuen gaiak kontuan izan da, 2 hitz heldu zaizkit burutara. Alde batetik errespetua eta bertzaldetik elkartasuna. Oinarrizko balioak, ikastoletan oso aintzat hartzen ditugunak, errespetuz eta elkartasunez jokatuz gero, erabateko naturaltasunez saiesten baitira tamalez hainbertzetan gertatzen diren bidegabekeriak. Errespetua geure buruarekiko, ondoan dugunarekiko, ingurumenarekiko, eta elkartasun unibertsala. Decía y comentaba que la literatura puede ser útil para mostrar valores a nuestro alumnado. Las aventuras que cuentan los libros, las vivencias de los personajes, etc., pueden ser enseñanzas para la vida, desde una lectura crítica, por supuesto. Este año, teniendo en cuenta los temas de los libros más votados en las elecciones literarias Jul, me vienen a la cabeza 2 palabras que antes he mencionado. Por un lado, el respeto y por otro lado, la solidaridad. Valores fundamentales que tenemos muy presentes en las ikastolas, puesto que actuando con respeto y solidaridad se evitan de forma natural muchas injusticias que lamentablemente ocurren tan a menudo. Respeto hacia nosotros mismos, hacia las personas que tenemos cerca, hacia el medio ambiente y solidaridad universal. Espero dut gure ikasleek zuen sorkuntzarekin disfrutatzen duten antzera, zuek ere ekitaldi honetaz disfruta dezazuen eta zuen sariengatik pozik egon zaitezte. Guretzat ohorea baita, zuei ematea. Zorionak sarituak izan zareten idazle eta ilustratzaile. Mila esker unitz. Eskerrik asko, Elena. Aurtengo sariari buruzko informazioa, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendaria den Josu Reparazek emango digu. Hauxe da aurten jasoko duzuen saria, erabat irudirik delikatua, baina badu mezu sakon bat. Lana Asun Goikoetxearena da, Asun Goikoetxea artista nafarra da, sakanakoa, bakaikun sortua, baina bere bizitza profesionalak Parisera eraman zuena, eta han bizi da 1980 ezkeroztik. Asunek karrera bukatu zuen, arte ederretako karrera bukatu zuen, eta hasiera-hasieratik oso beka garrantzitsuak eskuratu zituen Nafar Gobernuarena, Bizkaiko Foru Aldundiarena, Kultura Ministerioarena, eta ordutik etengabe aritu da lanean. Asunek bere ibilbidea pinturan hasi zuen, baina hasieratik material berriak landu nahi zituen. Materialak erabat ezkonbentzionalak zirenak. Eta horrela hasi zen, enkaustika frogatzen, grabatua, heliografia papera, deskubritzea eraman zuten lan horiek guztiak.
Paper heliografikoa aurkitu zuenetik, hori izan zen bere lan tresna garrantzitsuena. Eta une horretatik aurrera, pintzela utzi eta argia izan zen bere tresna. Papel horretan, kolorea lantzen zuen alkoholarekin eta amoniakoarekin, eta hortik sortzen zire bere lan erabadelikatuak. Baina material hau utzi zen, saltzeari utzi zizaion, eta aurkitu zen bere hizkuntza, bere euskarri garrantzitsuena, ja etzegoela beretzat eskuragarri. Eta horrek eraman zuen beste lan ildo garrantzitsu batetara. Hain zuzen ere, gaur oparitzat jasoko duzuen lan hau, horietako bada. Bakarkako lehen erakusketa Asunek egin zuen 1987an Nafarroako Kutxaren aretoan. Hortik aurrera bere ibilbideak ez du etenik izan. Iruña, Gasteiz, Malaga, Santander, Madril, Italian, Parisen, toki askotan aurkeztu ditu bere lanak. Azkenekoak aurten Bilboko arte erakusketa batetan eta Santanderren udan. Sariaren azalpenari dagokionez, esan dizuet oso lan delikatua dela, baina badu mezu sakon bat. Hurbiletik ikusteko lan bada, urrunetik agian ez da ezer nabaritzen, baina lan poetiko honekin emakumeek beti ehundu dutela, lotu dutela, adabatu dutela, josi dutela, trikotatu dutela adierazten digu. Eta munduaren azalera sentikorra konpontzeko keinuak behin eta berriz egin dituztela. Lan arinari, ehunak egiteari eta gorputzaren zaintzari esleituak ekoizpen munduaren ertzetara baztertuak izan direla. Ikuskizun, ikustezintasun sozial, politiko eta simbolikoaren maila aldakor batetik kolpatuak. Asuzion Goikotxearen lana errebindikazio leinu horren baitan txertatzen da. Ekintza poetikoa bezain politikoa. Anistasunaren, ugaritasunaren baieztapena. Geldotasunaren eta barnekotasunaren arteak behin betiko kategorizaziotik ihes egiten du. Hala ere, antzinako keinu hoien oihartzuna berriro bidaltzean, bere obra femeninoaren erresilientzia sortzailearen metafora gisa eskaintzen da. Baita gure existentzia isilak berrestartzeko saiakera gisa ere, agerikoaren ordenaren baitan. Marrazki honek ugaritze errizomatiko seriatua eta egite edo exekuzio oso motel batez markatuta, bizi pultsioa eta ugalketa azaleratzen dituen jatorrizko hutsune horretatik datorrela dirudi. Egoa izeneko marrazki honetan, infinituki kontrolatutako keinu errepikakor eta kontemplatzaileak daude. Barreiatze organiko, pulsatil eta aurreikusinaren neurrian eginak. Bere lanek orokorrean sormen prozesu amaigabearen lekukotasuna daramate, zeina munduan egoteko modu bat izateaz gain, ura hautemateko modua ere baden. Goikoetxeak zeharka eta temati historiak irentzitako ahotsik gabekoen deialdira garamatza, lanean ari den emakume isilen jendetzara. Jul sarirako espreski eginiko egoa lanarekin, literaturak mundu berrietara egan egiteko eskaintzen digun aukeraren errebindikazio ere izan nahi du. 2021ko Lizarran ospatuko den oinez honetako leloarekin uztartuz. Eskerrik asko, Josu, eta heldu da ja saria banatzeko unea. Eta aipatu nahiko genituzke, gaur hemen, egon ezarren sarituak izan dien liburuak eta egileak. Hala nola, Polita, liburuaren egilea den Harold Jiménez, Cañizales, Boskotea Oean, liburuaren idazlea den
Marie-France Painzet, Otxoko eta etxerako bidea liburuaren idazlea da Rachel Bright, La Patxa liburuaren idazlea Paili Rekalde, Onin eta Afrikarako bidaia liburuaren idazlea Ibon Martin eta marrazkilaria Emmanuel Montiel, Iesaldia liburuaren idazlea dan Jeff Kinney, Mina liburuaren egileak Ibrahima Balde eta Amets Arzalluz eta futbolariak liburuen marrazkilaria dan Enrique Lorenzo. Hemendik gure zorionik beroena helarazi nahi diegu. Hortaz, eman diezaiogun ja sare banaketari hasiera, eta horretarako Lizarra ikastolako ikasleen laguntza izango dugu. Oriana, etorri saria ematea, mesedez. 3-6 urte bitarteko kategorian, 3 begiko igela, Josu, hurbilduko Josu mesedez. 3 berriro ere esaten dut, denok ongi jakiteko ze sari emango dugun orain, 3-6 urte bitarteko kategorian, 3 begiko igela liburua dugu bozkatuena. Ipuin honen bidez, gaur egun, garrantzia handia duten gaiak landu daitezke. Animaliekiko errespetua, birziklapena, kutsadura, izan ere, 3 begiko igela leku kutsatu batean bizi da. La rana de 3 ojos salta muy alto para entender lo que sucede en su entorno. Pronto descubre que quiere cambiar las cosas. ¿Conseguirá hacerlo sola? Un cuento para ilusionarnos con la búsqueda de soluciones comunes, para, por ejemplo, no perjudicar a la naturaleza. Zorionak, Olga de Dios, acércate, por favor, a recoger tu premio. Galderaren bat aldaukazu, bai? A ver, egingo izu galderaren bat, te voy a hacer alguna. ¿Cómo haces cuentos tan bonitos? Bueno, es que ricasco. Pues fijándome en otros cuentos mejores, leyendo mucho y dibujando y estudiando cada día. Estudiando, esaten du ikasten ere duela. Sigue haciéndolo. Qué ricasco. Ane, etorri saria ematera. Etxe honetan, 6-8 urte bitarteko kategorian boto gehien jaso duen liburua da. Etxean, aragua jartzea ohituta dagoen aitona baten eta honen egunerokotasuna eta errutina hankaz gora jartzen duen ilobaren arteko harremanaz jarduten den liburua. Gaur, aitonaren etxean noa, asteburu pasa. Ez dut ulertzen nola moldatzen zeareten hain ondo, esaten didate barrez amak eta osabak. Egia da, aitona gauza txikiek asko larritzen dute, baino oso erraxa da bere etxean nahi duzuna topatzea. Aintzane Uzandizagaren eskutik datorkigu istorio hau, ongi etorri eta zorionak, etor zaite mesedez zure saria jasotzea. Zorionak, zorionak. Galderaren bat alduzu? Pertsonaia nagusiarekin identifikatuta sentitzen zara, behar bada zure aitonarekin duzun edo zenuen harremana horrelakoa zelako? Eskerrik asko. Bai, egia esan pertsonaia nagusiarekin bai sentitzen naiz identifikatuta, ze izan naiz eta oraindik naiz pixka bat hola kaos hori ni ere bai, ez? Urakan bat horrela eta tokatu zait, kontrako guztia dan jendearekin bizitzea. Baina, bueno, batak besteari ematen diogu normalean, ez? Besteak behar duna. Así que bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Amale, etorri zaria ematea mesedez. 6-8 urte bitarteko kategorian,
Katxa Zailaren Katxa Ametsetan liburuak arrakasta handia izan du. Udaberriarekin batera, basoa kolore berriz jantzi da. Katxa neguko lorrozorrotik irten da eta inguruak miatzeko gogoz zuaitzera igo da, zeruraino iritsi arte. Ametsetan bezala egingo du bidaia eta etxera itzultzean udaberriak hasiera berri baten zantzuak ekarri dizkiola konturatuko da. Zer ikusiko ote du? Udaberria, bizitza berria, fantasia, osagai asko ditu liburuak. Zorionaz, Miren Agur Meabe, jaso ezazu zure Jul saria. Bueno, zerbait galdeteko jozu? Bai, zergatik dira zure ipuinetako pertsonaiak animaliak? Historio pixka bat luzea da. Baina nik Lekeition badaukat baratze txiki bat, eta askotan egoten nazain nire mailan, eta behin arratzalde batean ezin idatzi, ipuin bat idatzi nahian, eta ideiarik ez, eta lako batean etorri zitzaidan nire madari ondo baten adarrera urtsintxa bat. Eta galdetu nion, nor zara zu ba? Eta nik Katxa, eta zer? Nahi baduzu, nire abentura kontatuko dizkizut, hor atzean, Otoio mendian, badaukagu tokitxo bat, eta etortzen bazara urtean 4 aldiz, 4 ipuin kontatuko dizkizugu, nik eta nire lagunek. Badakizu nor diren bere lagunek, ez da? Bai, ez naiz gogoratzen izenetaz. Eta baitxa ere Patxikutriku eta beste hainbeste, ez? Danak etortzeko hasiran gaur. Baina sare zizarea sukarrarekin harrapatu dugu, eta azkenean, justuan heldu gara. Bai? Eskerrik asko, eta horixe mila esker bihotzez, sari hau gaitxik, Zoriontzuago naiz gaurtik. Bai? Momentu bat, miren. Ze gaur gehienok dakigun bezala gozaldu dugu gaur goizean eta gure egunkariarekin bat etorri da berri oso on bat, ez da? Eta da, poesiako sari nazionala o estatala irabazi duzula. Ze suposatu du zuretzat horrelako sariak? Bueno, sariak nik uste dut alde batetik baduela, maila pertsonalean, aitortza batek ekar dezaken arrotasuna, ez da? Hamarkada batean egindako lan bati ematen zaion aitortza, baina ni une oro ari naiz saiatzen, azpimarratzen, sari horrek badaukala dimentsio kolektiboa, ez da? Lehenengo aldiz ematen zaiolako euskeraz eta emakume batek idatzitako poesia lan bati. Orduan alde horretatik, sari hori Miren Agur Meaberentzat da, baina baita euskal kulturarentzat eta historian zehar ikusezinak ere izan diren emakume askorentzat presentzia handia baitute nire liburuan. Eskerrik asko, Miren. Esker mile. Bueno, oso ondo. Erika eta Lorea, etorri saria ematea, mesedez. Txomintxo eta Perutxo lehendakari. 8-10 urte bitarteko arrakasta handia izan duen liburua dugu honakoa. Txomintxok eta Perutxok ikastolako ateraldia dute. Astelen goiza da eta ikasgelakoekin batera Gasteizea doaz autobusia. Gaurkoan bisita berezia dute, Eusko Legebiltzarrera, lehendakaritza ezagutzea. Eta hain aspergarria zirudien ateraldia, Txomintxo hori eta Perutxo hori lehendakariaren lana oso divertigarria iruditu zaie. Txomintxo eta Perutxo sailaren liburuak gure ikaslei asko gustatu zaizkiela garbi dago. Ez da lehendabiziko urtea, saria eman dioguna, ez da? Igo zaitezte, mesedez Txomin eta Peru zuen saria jasotzea.
Bai, bi izango zinetelakoan. Bai, baina txominek ezin izan du azken orduan etorri, izan ere irakaslea da eta jarri diote horrelako bilera aspergarri bat, helduen kontu eta hitz egiteko, da, bueno, nien naizen irakaslea ez daukadan zer irakasteko, hemen nago, ikasten. Oso ondo, galderaren bat, ez da? Zergatik jarri dezue zuen izenak liburuko pertsonaiei? Hasieran hasi ginenean jarri genizkien beste izen batzuk, eta olako batean esan genuen, zede montre, guk bizi dugun bizitza guk egiten dugu, eta gure pertsonaiei segaitik ez dugu jarriko gure izena. Horrela divertigarriagoa izango da, eta nahaztuko gaituzte beraiekin, eta hortik irten zen izenak jartzarena. Ni ez dauka. Ez daukazu, ez da? Ez daukazu. Bueno, nik gauza bat esan nahi nuen, gaur etorri naiz oso posik, ni ere gaurdik aurrera apura zoriontsuago, eta aparkatu dut, beste aldean erreka igaro dut, musukoarekin nire bizarrak eskutatu ditut, eta aparkatuko didazue, baina hanbotopeko beste bizartun baten kopla bat kantatuko dizuet. Errekaldian lizarra, ari begira izarra, euskera salbo ikusi arte, ez dut moztuko bizarra. Oso ondo. Lara eta Bega, etorri zaitezte mesedesari ematera. 10 eta 12 urte bitarteko kategorian, goazen zailak ongi hartua da gure ikasleen artean. Kasu honetan, Mairen Amona influenzerra tituluak irabazi du. COVID-19 malapartatuak mundu oso astindu du. Mairen gurasoak Maldibar irletan oporretan harrapatu ditu, eta etxera itzuli ezinik daude. Horregatik, Maik Amonaren etxean pasatu beharko du itxialdia. Hasiera batean aspergarria zirudien plana, sorpresaz eta abenturaz beterikoa izan da. Batetik, Maik basakabiko lagunekin bideodeiak egiteko aukera izango du, eta bestetik, sare sozialei esker, Amonak bere gazteetako mutilagun batekin topo egingo du. Ustekabean Mairen Amona influencer bihurtuko da. Zorionak Jasone Osoro, etor zaite mesedez saria jasotzen. Bueno, galderen bat alduzu, Idatzi dituzun liburu guztietatik, zein izan da zure gustukoena? Eta zergatik? Badanak, esango nuke, eta zergatik, ez dakit, azken batean, niretzat oso importantia da, liburu bat idazten nahi nezenean, nik ondo pasatzea, ez da? Ze idazten nahi geran bitxartian ez badugu ondo pasatzen guk, nek ez pasatuko ondo gero norbaitek irakurtzen. Ordan, ez da konstiente izan, ere liburu guztiak, seguramente asko zobetu inaldiala, ni momentu bakoitzean saiatu naiz, alik eta hobekin itxen. Orduan, enizan gai izango idazteko azkeneko liburu aurretik besteak idatzi izan ez banitu. Lehen esan dagoen bezala ez da gizainek ikasten gabe de konstantemente holga guztot izan dela, ez da? Irakurtzen eta ikasten eta idazten, gero eta beto itxeko. Eskerrik asko. Zueri. Usue, etorri saria ematea. 10 eta 12 urte bitarteko kategorian gaude, eta Burnizko potoa liburua sarituen artean dago. Artikutzako Gamioetxean gizon bat azaldu da hilzorian. Aizkoraz jotako zauri latz bat darama bularrean. Artikutzako mehatzarien artean, azkar zabaldu da gizon hori berdafillo baserrikoaren tratutan ibiltzen den bandidoa dala. Antxon Kasabon, etorri mesedez zure julsaria jasotzea. Ze, galdetuko aldiozu zerbait, Antxoni. Noiz etorri zitzaizun idazteko zaletasuna? Noiz.
zaletasuna ez dakit, kasi ginoiz ez. Hasi nintzen idazten derrigorrez. Aspaldi, nik gaztean nintzala, ez zegoen kasik ez testu libururik euskeraz, ez ipuilik, nire ikasleentzat, oiartzengo ikastolan, eta hasi nintzen zehozer idazten, eta elkar argitaletxeko zentziaten idaztak hau eta idaztak bestia, eta horrela hasi nintzen enkarguz, eta bain bizio bilakatu da, lehen afizio ere etzena. Zaila ez, garai horiek, testu libururik etzun dela eta garai horiek. Osea, que horrela zuzenen genekien. Bai, hola. Imirila eman dit, leheno txominetan lazen bestia? Peru. Nik ere bat dut, artikutzako trenaren inguruan kanta bat. Ipui hau, komiki hau, aurrera atera genuen, Jokit Mitxelenaren marrazkilai esker, Unai eta Kike denon arteaneko argitaletxeari esker, eta batez ere baita ere, Antxon Mendizabal dokumentazio guztia mantzigun artikutzako trenaren historiaz eta bar. Eta horra agertzen dira berdafio eta tratuko eta hango leyenda historia bat omen da, berdabiloko nagusiak urrezko txampon faltsuak egiten zituela eta bar. Kanta bat ere badago. Goizuetan bada gizon bat, deitzen diote trabuko, hitzak ederta bilotza paltso, arietzaio faltako, egin dituen diligentziak, berari zaizko damuko, eta bar, horrekin aski izango. Enbidiak zenbat egiten duen, Oso ondo. Leire, etorri mesedez ari ematea. Beti iparralderantz liburua, beste behin, bozkatuena izan da 12 eta 16 urte bitarteko kategorian. Senegaletik hurbil dagoen Kaies herrian jaio zen Drisa. Han bizi izan da bere gurasoekin eta 2 anaia arrebekin eta haurtzaroaren oroitzapen atseginak ditu. Baina egun zoritxarreko batean aitak lanpostua galdu eta Europa aldera joan zen lan bila. Afrikar asko bezala. Baina haren berririk etzuenez, Drisa 13 urte bete zituenean, aitaren bila abiatu da milaka kilometroko bidaian. Milaka abentura zirraragarri bizi izatera. Hainbat muga zeharkatu beharko du beti iparralderantzko bidean. Zenbat Afrikar sentituko die identifikatuta Jon Arretxeren historiarekin. Jon Arretxe, mesedez, igo, saria jasotzen. Galdera bat daukat zuretzat eta zure liburuaren inguruan. Zure liburuko zein pertsonei ezagutzea gustatuko litzaizuke eta zeri buruz hitz egingo zenioke? Beitu, eskeni buruko pertsonaiak ezagutzen ditut. Eurek edo oso antzekoak. Zeinik privilegio eduki dut Afrikan ibiltzea, eta ezagutu ditu Afrikarrak, eta gero baita hemen ere, gure artean bizi direnen bat Afrikar lagunak dira. Eta asko kontatu dizkidat euren bizitzak, nola llegatu ziren ona, zelako kalamidadea izan zituzten bidean, nola sentitzen diren hemen guk segun zelan tratatzen ditugun, eta nik hori kontatu baina ez dut egin, liburu honetan. Eskerrik asko, Jon. Ainara, etorri mesedez ari ematea. 12 eta 16 urte bitarteko kategoriarekin bukatzeko, Eskularru beltzak liburuarekin egingo dugu. Beire, ingelesa ikasteko udalekura bidali dute gurasoek. Bere institutoan gelako liderra den arren, udalekuan inork ez du aintzat hartzen, eta Baba izeneko mutil misteriotsu batengan aurkituko du babesa.
boxeoa ikasteaz gainera. Etxera itzulita, bere betiko lagun Kar eta Leterekin batera, hirurek osatzen duten sua taldea prest dago. Berriz ere, institutuko izarrak izan eta egurra emateko. Baina badirudi aurtengo ikasturtean gauzak desberdinak izango direla. Jasone Osoro, Eskularru Beltzak liburuaren egilea, etorri mesedez saria jasotzea. Berriro ere. Berriro. Baina bigarren eraman bihot, bai? Ez, ez da. Ez? Nola ez ez? Bueno, a ver, galdera bat badaukazu Jasone. Bai, ze pertsonaiarekin sentitzen zara identifikatuta? Bueno, ez dakit, nik kariño asko diot Beireri. Behar bada ez da, hola, jende askontzate igual kutxunena, bera dalako pixkat gaiztoa, ez da. Baina bilduma guzti irakurritik ikusten da zergatik batzutan jokatzen daban bezala, ez da. Osa, funtsian badauzkalako gabezia batzuk, eta badauzkalako beldur batzuk, eta batzutan beldur horiei aurre egiteko itxen duguna da, mozorro bat jantzi, eta jokatu beharko ez genukeen bezala, ez da. Orduan, zentzu horretan usteot Beiren gandik ere, nik idazten asko ikasi dutela. Eta irakurtzen ere ikasten handugu iruditzen zaizu horrelako personaje batekin? Bai, dudari gabe. Bai, lehen aipatudan bezala literaturan balio asko daude, ezta. Orduan irakurtzea da, ondo pasatzea, da askotat batzutan errealitatetik ihes egitea, eta nola ez, bada baita ere balioak jasotzea, eta iritzi kritiko bat, eta hausnartzeko joera bat edukitzea. Orduan literaturak, pentsatzen bat gauza egiteko aukera ematen digun, dudari gabe. Bai. Eskerrik asko. Zueri. Eta barkatu horregatik, ez dakit ni. Hau bai, hau gutxienez, bai nik uste dut, Hau bai. Bueno, eta oraingoan ja ilustratzaileen kategoriako sari banaketari ekingo jogo. Hasteko bozkatuena izan den marrazkilariarekin hasiko gea. Maitane eta Naikari etorri saria matera, mesedez. Jule Egitasmoaren ilustratzaile kategorian sarituen artean estreinatu da. Arte Ederren fakultatean lizentziatu ondoren, testu liburu, aldizkari eta haur literaturara zuzendutako ilustrazioak sortzen hasi zen. Komikigintza munduan ere baditu argitalpenak, besteak beste Xabiroi aldizkarian. Gaur egun, komiki dendan dabil eta karikaturak zein marrazkiak egiten ditu enkargupean, antza. Goazen liburu zailaren marrazkiak oso ezagunak zaizkigu, ongi etorri, Alai Zubimendi. Balduzu ez, zerbitula? Bai. Zer pausu jarraitzen dituzu liburu bat ilustratzeko? Lehenengo gauza da testua ondo irakurri, bialtzen dizuten testua, zen normalianik ez ditut testuak egiten. Eta testua irakurri ala, joten zaizkizu buruan ja sortzen pixka bat irudian, nuen dijungo dian, zer dan pixka bat irudikatu nahizun interesgarriena izan daitekena eta hori ez. Eta gero ja zirriborroa batzuk egiten ditut, normalian egileari edo argitaletxari baltzen zaizkia bere ondo iritze zaizkien, eta ados daudenean edo aldaketan bat edo proposatzen dizute, gero ja zirriborroiek tintatu eta koloratu behar bada, baina ordenagailuarekin koloratzen ditut. Enara, mesedez, etorri saria ematera. Jule Egitasmoaren ilustratzaile kategorian emakumeen ordezkaria dator oraingoan. Arte ederrak eta animazioa ikasi eta berehala bere ibilbide profesional oparoari ekin zion. Ilustratzaile modura lanean dabil beste hainbat gauzarekin batera. Irudigintzaren munduan beti gauza berri eta interesgarriak eskaintzeko prest baitago. Bere hitzetan, animazioaren magiak irudiak mugimenduan jartzen ditu, eta liburuetan ere hori bera egiten saiatzen naiz. Ipuin ederrak lagunduz eta irudimena egan eta dantzan jarraraziz.
Hitz ederrak benetan. Zorionak Eider Eibar. Etor zaite, zure saria jasotzea. Berriro ere, Eider, berriro. Zergatik hasi zinen marrazten eta zenbat denbora behar duzu ipuin baten ilustrazioa egiteko? Horbi galdera daude. Igual 3 erantzun emango ditut. Ez dakit noiz hasi nintzen, zu bakizuzu noiz hasi zinen marrazten? Ez nahi gabe hasten gara, ezta? Nirekin gertatzen dena da, beste ilustratzaileekin bezala, ez diogula marrazteari utzi. Suposatzen dut txikitan hasi ginela, eta egin dugu jarraitu, eta gaur arte. Ordan, ez dakit noiz hasi nintzen, badakit ez duela bukatu nahi. Jarraitu nahi dudala. Eta gero marrazkiak egiteko zenbat denbora, hori oso kuriosoa da, ze batzutan hasten naiz marrazki bat egiten, eta igual, oian bat edo baso bat edo egin behar duenean denbora pila bat egoten naiz, agian asteak egon naiteke, eta beste batzutan gertatzen dena da, agian buruan ideia bat lantzen egon naitekela pila bat denbora, eta gero argi daukadanean, batean 5 minututan ateratzen dela. Hori argitaletxekoi ez diet esango, horrek. Baina hemen zuei bai. Hori gertatzen da, batzutan asko eta bestetan gutxi. Bai, Holanda. Eskerrik asko, Eider, badago, hemen ikastolan badute zure burua uste baten zatia, patioan. Geu ikusten aldugu. Eta baita ere, badia ikastolan, lehendabiziko pisuan jarrita dituzte, zeuen liburuen azalak, zintzilikatuta, oso erakargarrian, jakin dezazuen. Esker mile. Ekia, etorri mesedez. Eta sari banaketarekin bukatzeko, jada julkidea dan ilustratzailearekin egingo dugu. Naiz eta arkitektoa dan, komikiak dia bere pasioa. Hala ere, eremu ezberdinetan eroso sentitzen da. Aldizkarietarako tirak marrazten, Argia, Gaztezulo, Xabiroi eta H28 aldizkarietan kolaborazioak egiten eta liburu eta diskoetarako ilustrazioak ere egin izan ditu. Baina komikigintzan aritzeaz gain, haur eta gazte literaturan ilustrazioak egitea ere gustokoa du. Eta horregatik dago gaur gure artean. Zorionak Joseba Larretxe Josebizki. Etor zaite, mesedez. Koronavirusak eraginik izan aldu zure marrasteko eran? Marrasteko eran? Marrasteko eran enuke esango. Ze, badakizu, marrazkilarion lana nahiko etxeko lana izaten da. Mailan iserita flexoaren azpian egiten dugulako. Egia esan, kostatu zitzaidan, denak etxean atxilotuta gelditu ginela konturatzea, zen nire egunerokoa ere nahiko etxekoa izaten da, ezta? Orduan nintzen gehiagik kontatu, beraz etzen gehiagik aldatu nire egunerokoa. Bai, gero, etortzen ziren lan batzuk aldatu zirela, eta ezin izan genituela jendaurreko aurkezpenak egin, eta pixko bat zuekin, gure irakurleekin, kontaktua galdu genuen, eta pena handia izan zen. Baina, marrasteko moduan enuk esango gehiagi eragin zidanik. Eskerrik asko. Zuei. Ibik, aurtengo aur liburuaren nazioarteko egunerako, Margarita Engeli testua eta Roger Mellori ilustratzea eskatu ziren. Honek irakurketa musikarekin lortu zuen. Eta guk gaur ekitaldiaren hasieran egin duguneran eta musika eskolan gaudela, baita ere musikarekin lotzen dugu. Hona hemen testuaren zati bat. Hitzek dantzara konbidatzen gaituzte. Erritmoak, errimak, bihotz taupadak, apats eta ego hotsak, ipuin zar eta berriak, fantasiaskoak eta errealak. Etxean goxo zaudela? Edo lasterka zoazela mugen gaindi?
lurralde berri eta hizkuntza arrotz baterantz zureak dia istorioak eta poemak. Berbak partekatzen ditugunean, gure ahotsak etorkizunaren bake, alaitasun eta adizkedetasunaren musika, itxaropenezko melodia bihurtzen dira. Zuei esker, idazle, ilustratzaile, itzultzaile zen editore, irakurketak eta irakurritako testuen ulermenak mundu, ideia, sinismen eta ezagutza berriak aurkitzea dakarte. Inguratzen gaituen mundua ulertzen eta existitzen ez dena ere, antzematen laguntzen digute. Hartara, irakurketak iraganaren ezagutzara, oraingoaren ulermenera eta etorkizunera ikitzeko bidaiara bultzatzen gaitu. Esker mile guztioi, horregatik guztiagatik, zuek gabe Jul egitasmoa burutu ezingo genuelako, mila esker, eta orain, ja ekitaldiarekin bukatzeko, musikako eskolako sarrerara joango gara, hor argazki, talde argazki hori urtero egiten duguna egitera, eta gero nahi duenak konbidatua dago ikastolara zerbait mokau bat hartzea aldegin baino leno Lizarratik. Eskerrik asko guztiagatik. Aurrek ekarri dituzte liburuak, autografoak nahi dituzte, abisatzen dizuet. Urtero jastu dara gonbidapenak, ez naiz laurbil eta guztu zait pila bat. Begira, ze ondo. Aurreko da, betiko moda. Eskerrak aurrei, benetan. Zer modu zuna? Bai. Primeran, zuek? Bai, zehatu nahi.